Kaiku, Euskal Herria esnea, gure lesa. Bueno, gure lesa enago ziur, ez dakite euskalduna den ala ez. Euskaldunak? Baldera, kompromisoa. Orain batean, Kaiku eta Euskal Herria esnea bakarri datozkit burura. Kaikurena bai, ni kaiku naiz, leloa zuen iragarki barregarri gora egin zuten. Uste dut ez zirela jabetu euskaraz kaiku hitzak duen bigarren zentzuaz. Eta nola zen beste hura? Behiak larrean zeuden eta baserritarrak izan ez deitzen zien. Felisa! Desfile bateko modeloak balira bezala, gerturatzen zitzaizkion behiak. Kaiku da ezagunena niretzat, denetik dute gainera, esnea, jogurrak, beste jogur likido horiek. Euskal Herria esnearen iragarkirik ez dut ikusi, edo ez dut gogoan behintzat. Eta gero betikoak, Espainiako telebistetan eta ikusten direnak. Ondo, bai. Uste dut gertukoa dela, euskalduna eta kalitate honekoa. Gainera, markaren izena euskalduna da. Espoteko kantuak eta produktuen etiketak euskeraz daude, eta hori gustatzen zait. Arreta bereziz, zaintzen dute hizkuntza. Egia, nuen gogoratzen. Entzun izan dut irratean, bai. Xelebrea da, tradizioa eta modernotasuna rap erritmoarekin, ez da? Divertigarria eta freskoa iruditzen zait. Gero errima oskidea, kaliterazioak, garrantzitsuak dira buruan hiltza dezagun marka. Horregatik gustatzen zait gehiago, bai. Gertukoa egiten zaidalako eta euskaraz zaintzen dutelako. Niretzat bertakotasunak eta euskaraz sortua izateak balio berezia ematen diote. Euskararen aldeko sentsibilitatea duen jendea erakarrezan. Mundiala da bertsoaren azken zatia. Mahala, mahala, gauza ederra dala. Mahala, produktu naturala. Agian ez da oso landua, baina, bueno, hurbiltasuna bilatzen duen kontsumitzaileak eros dezan egokia izan daiteke. Eta euskaratik sortua izateak lehiakidengandik bereizten du. Euskalduntasuna, naturaltasuna, kalitatea eta gauzak mimoz egiteko nahia. Ez dakit, agian bertoko baserrietako produktuak kontsumitzea ez dela gure aitita amamen kontua alkarrik. Gaur eguneko zerbait ere badela, modernoa. Gainera, produktu naturalak kalitatearekin ere lotzen ditugu, eta osasunarekin. Bestalde oso freskoa da, iragarkia bera eta baita iragartzen duena ere. Ez dakit originala, barregarria eta itsaskorra. Lentxeago esan dudana, ez da? Freskoa, divertigarria eta berritzailea. Kitzikagarria kaso ez, baina bai limurtzailea. Sare sozial bidez partekatuko nuke dudarik gabe. Oso ondo dago bertsoa. Ni bezalakoak? Pentsatzen dut, bilatzen duten bezero profila euskalduna dela eta produktu naturala edo artisaueran egindakoa bilatzen duena. Nire gurasoek ez behintzat. Esnekiak ume kontsumitzen dituzte gehien, ez da? Jogurrak, izozkiak, esnea eta helakoak. Orduan esango nuke guraso gazteak erakarri nahi dituztela, eta euskaldunak.